batean, musika kaxa batean bezala, denetariko kontuak eta kantuak zerbait ezkero. Eta herri-zerri, harri-zerri, sortzen eta lotzen eta elkartzen eta maitatzen eta misarkatzen eta konposatzen eta gero eta luzea eguek aiderrak bihurtzen doa, bertan sartzen dira, kontu eta kantuen zerrata. Donostiatik ondarroara, Marainetik Euskal Herriko laudabaletara, Xako eta Luis Arkoa. Maite ditugun eta eraman nahi dituzten anai arreba, aita ama, seme alaba, ikote, adiskide eta laguna, horrengoa. Tamalez, herri arrasiak beharko ditugulako, azarpenari aurre egiteko, aske izateko, aske gurean gara ikitzen eta behar dutako. Baina azta zerraiteke, musikak eskia batean bezala, herri arrasi baten barruan. Eta irri marrak. Besarkada. Aldarrik apenak. Elkarre batzen diren eskuak. Zapi marantak. Eta zela ez, elkartasun eta upadak. Datorren larun batean, urriak bost, golemen, amabietatik asinak, manokurgieto horrexak, aurra gulien.